emisioan. Zaldeon eta ongi etorrean hoi, maiatzeko ohiko pleno honetara. Lehenengo puntuak inkontxe, eso da eso. Gai zerrendako lehenengo puntue da 2021ko apirilaren 26ko aktaren onarpena. Ados, ezta? Aho batez, onartuta gehatzen da. Gai zerrendako bigarren puntue, alkatearen jakinarazpenak. Ez daukazu ezer. Hirugarren puntue da, Bergarako hiri antolamenduko plan orokorreko bigarren aldaketaren behin-behineko onarpena. Erakusgai egontzan epean, hiru personak edo hiru entidatek aurkeztu zituzten alegazioak eta gai zerrenda eta erabaki proposamenaren lehenengo puntue da Bergarako plan orokorreko bigarren aldaketarako Xabier Jeregi Aramendi arkitektoak idatzita eta hasierako onarpena emandako plan orokorreko bigarren aldaketaren dokumentuari aurkeztutako alegazioei erantzun ematen dien arkitektu dokumentugilaren erantzun txostenak onartzea. Eta alegazioak aurkeztu dituztenei, personaie dira Iñaki Madinabeitia, Mendia Biziriken izenean, Urartetxe, SL, eta Maria Pilar Gonzalo Modrego Andreari, Nerea Laspirro Andrearen izenean, erabakiarekin batera, Xabier Jeregi Aramendi arkitektoaren erantzunaren kopia jakinaraztea. Nerea Laspirrek 5 alegazio aurkezten zituen, eta horietatik, horien inguruan, Jeregik egindako txostenean dio. Como resumen de todos los informes anteriores, se propone no estimar a la petición de los alegantes de mantener las determinaciones urbanísticas previstas en la ficha del área de ordenación pormenorizada A11 del texto refundido del Plan General. Se propone no estimar tampoco la solicitud subsidiaria que formulan de que la modificación propuesta se limite a mantener el aprovechamiento de los metros cuadrados del local y viviendas persistentes, sin modificar el sistema de actuación y ordenando la elaboración de un estudio de detalle que ordene el volumen, altura y alineaciones del futuro edificio. Sí se introducirán en la ficha urbanística de la unidad de ejecución de las actuaciones que solicitan en el estudio presentado y que se recogen en los informes de las alegaciones segunda, tercera y cuarta, con las modificaciones que dichas aclaraciones no suponen de ningún modo modificaciones sustanciales que requieran una nueva exposición pública del documento de la segunda modificación del Plan General. Polpolek aurkeztutako alegazioaren inguruan, laburbilduta eskatzen zon, ordenantzen 103. artikulua aldatzea, eta horri buruz planteatzen du, aurkeztutako alegazioa ez onartzea. Eta gehitzen dio, si se propone como alternativa la tramitación por parte del Ayuntamiento de un plan especial de protección y conservación, tal y como se contempla en el artículo 72 de la Ley 2-2006 de 30 de junio de suelo y urbanismo, siempre que a través de la figura del plan especial pudiera delimitarse el ámbito de protección solicitado sin tener que recurrir previamente a una modificación del plan general para fijar dicha delimitación. Eta Urartetxek aurkezten dituen alegazioen inguruan, 3 alegazio aurkeztu zituen momentu desberdinetan eta horri buruz esaten du. Se han analizado las 3 alegaciones presentadas, tanto en lo referente a la ordenación de los volúmenes correspondientes a las parcelas PR42 y PR5 de la unidad de ejecución 41A, como a los datos numéricos de superficie que resultan. Eta bukatzen do esanez, hainbat esapen ematen ditu eta bukatzen do esanez.
En resumen, las modificaciones que se proponen en la alegación mejoran la ordenación recogida en la ficha urbanística aprobada inicialmente y no suponen modificación sustancial en las superficies que resultan de la nueva ordenación, tal y como se ha señalado anteriormente. Por ello, se informa, procede estimar la alegación tercera formulada de fecha 29 de abril de 2001. Las modificaciones que se proponen no se consideran sustanciales, por lo que no se requiere una nueva exposición al público del documento. Hori da lehenengo puntun planteatzen dena. Bigarren puntuan, erabakiko bigarren puntua izango litzeke. Erakundetako txostenak eta onartu diren alegazioak aintzat hartuta, berradatzitako Bergarako plan orokorraren bigarren aldaketaren dokumentuari dagokion ingurumen dokumentu estrategikoarekin batera behin betiko onarpena ematea. Betiko ez barkatu, konfunditu naiz. Behin-behineko onarpena ematea. Kontuan izanik, behin-behinean onartu den dokumentuan, aintzat hartutako erakundetako txostenak eta alegazioak ez dutela funtsezko aldaketarik suposatzen. Erabakaren hirugarren puntua izango litzeke, ekainaren 30ko 2016 legeak lurzoruari eta eragintzari buruzkoak bigarren xedapen iragankorrean dioenari jarraituz, lege honek aurreikusten duen prozedura berria jarraitzea, plan orokorraren onarpenerako eta beraz Eusko Jaurlaritzako lurralde plangintza, etxebizitza eta garraioa saileko Euskal Autonomia Erkidegoko lurraldearen antolamendurako batzordeari bidaltzea. Aipatutako legeko 91. artikuluan aurreikusitako txostenak luzatzeko. Erabaki hartzeko beharrezko izango litzeke erabateko gehiengoa. Eta botatzen joango gara. Gorka Artola. Alde. Ainhoa Lete. Alde. Aitor Aranzábal. Alde. Cristina Marquina. Alde. Juan Luis González. Alde. Nagore Iñurrategi. Alde. Ekaitz Aranberri. Alde. Itxasnelo Arizaristi. Alde. Juan José Asula. Alde. Maite Agirre. Alde. Jose Balander Arregi. Alde. Irune Galarraga. Alde. Ángel Murguiondo. Alde. Ester Ortiz de Zárate. Alde. Joseba Elosua. Martín Echaniz. Alde. Alberto Alonso. Alde. Hau batez, onartuta gehiatu da. Bota salpenik edo aurrera jarraituko dugu? Bai, nahi genuen zerbait komentau. Bueno, da buskat mendia bizirik planteutako alegazioen ingurun, onartuta ematen da, baina baita ere proposatzen da hor plan berezi bat, ezta? Itxia, pagola loidiko inguru horretan, bai babesteko eta bai konserbatzen. Bueno, adozion da. Gehi horrekin, bai garbi nahi dugulaga lan horretan, guretzat oso importantea die bi gauza. Alde batetik, gaur egungo erabilerak mantendu, hau da, hor Bergaran daukogun ganaderitza aldetik daukogun esplotakuntzarik handiena, neurri handi baten, eremu horietan tokatzen da, ez? Orduan pentsatzen dugu beharrezkoa dela aktibitate mantentzea, eta baita eri, pentsatzen dugu plan hori lantzerakoan, ez dakit izango da, espero dugu eskari izatea, ez? Baita ere, kooperatibari, baita ere tokia itxia, azken finean erek baita ere parte hartzeko eta definitzeko, zeingo da. Vale. Bi gauza horiek kontuan izan da, hola, erabaki genuen batzordean, ados garo eta horretik gure baietza. Bueno, batzordean komentatu ginen moduan, plan berezi baten bitxartez aurreikusten da, mendia bizirikek egindako eskaeriai erantzutia, eta printzipioz, plan berezi horrek bere rekorridu eukiko dau, plan berezi dan edauken moduan, prozesu bat eukiko dau, eta prozesu horretan parte hartuko dabe, ez entzuten? Ni begizke entzuten naiz, Ez, kontua da, gare komentatzen oso oi hartzun ondixan dagoela eta ez gala elkarri entzuten hemen. Bai, azkar gaiun. Etzetik ondo entzuten da,
Hobeto, seguro. Igual bai. A ber, hola hobeto? Bueno, proba bingo, a ber. Bestela, etxetik. Bai. Bai, a ber, oino beto? Igual bai, ez? Bueno, esaten da moduan, da aurrekoan batzordean komentatu zen moduan, mendia bizirik alegazioari erantzuteko eta Pagola Loidiko konserbaziorako eta babeserako plan berezia jarriko da martxan, da plan berezi bate da neinean, bere prozesu eukiko dau, eta prozesu horretan, implikatu desberdinak eta afektatu edo eremu horretan egongo, eragina dauken beste batzuk kontutan hartuko di, eta horren arabera eraikiko da plan berezia, ez? Plan berezia eremu horren babes eta konserbaziorako. Orduan, landezuk esan dozu moduan, segurazki leku eukiko dabe momentu honetan, bertan garatzen dan aktibidade horre leku eukiko da prozesu horretan dudabarik. Orduan, plana hondikan ez dugu martxan jarri, eta martxan jarriko da, eta joango gaz ikusten prozesuan bertan, ez? Baina, helburua bada, konserbaziorako eta babeserako, eta pixkat horekan egotia bertan martxan jartzen dien aktibidadiak eta eremu hori bebai. Nik igual puntu hontan orokorrean, baina bai jarri nahiko nik igual horian, plan generalaren aldaketa hau badagoela oinarrituta nolabait aurretik hartutako konpromiso batzun gainean, oso importantea da honek denboraetan eta modutan sartzea eta denbora batzuk betetzea, eta uste dute hartutako konpromisoak oso txukun betetzen gabitzela, komentatu genuen, eta gainera aldaketa baten bihar eukizaban zoa luzeren hitzarmenak berak, beste hainbat eremutan garapen batzuk baldintzatzen ditu plan general honen onarpenak, behinbetiko onarpenak, eta zentzu horretan bere bidea oso txukun itxendoian prozesua dela, eta ia lehenbailen betetzeko moduan garen, behinbetiko onartzeko moduan garen. Zerrendako laugarren puntue, Eusko Jaurlaritzari baimena ematea San Martin de Agirre aurren lehen hezkuntzako ikastetxean obrak egiteko. Obraiek Martin de Iralako gimnasio bezala ezagutzen daun eraikinean izango lieke, eta proposamena da honako hau. Bergarako udalak Eusko Jaurlaritzari baimena ematen dio hezkuntza sailaren bidez eta kasuan kasuko kontratazio administratiborako ohiko prozedurak erabiliz, San Martin de Agirre aurren lehen hezkuntzako herri ikastetxea kokatuta dagoen irakaskuntzari xedamandako udal jabetzako eraikinean konponketa, eraldaketa eta handiagotze obrak egiteko. Bozkatu ingo dugu. Proposamena bonatzaren onartzea. Gorka Artola. Alde. Ainhoa Lete. Alde. Aitor Aranzabal. Alde. Cristina Marquina. Alde. Juan Luis González. Alde. Nagori Inurrategi. Alde. Ekaitz Aranberri. Alde. Itxasnelo Arizaristi. Alde. Juan José Asula. Alde. Maite Agirre. Alde. Jose Balander Arregi. Alde. Irune Galarraga. Alde. Ángel Murguiondo. Alde. Ester Ortiz de Zárate. Alde. Joseba Elosua. Alde. Martín Etxaniz. Alde. Alberto Alonso. Alde. Laugarren proposamen hau ere hau batez onartuta gehatzen da. Zerrendako bosgarren puntua, kasazio rekursoa aurkeztea erabakiz 2021ko maiatzaren 10ean emandako dekretua baieztatzea. Epea bukatzen zen kasazio rekursoa aurkezteko maiatzaren 25ean, eta esan bezala dekretuz erabaki zen kasazio rekursoa aurkeztea Eleder Lozanok
aurkeztutako administrazioarekiko errekurtsoan auzitegi nagusiak emandako epaiaren aurka. Orduan, nahi bozkatuko dugu baieztatze hori. Gorka Artola, Alde. Ainhoa Lete, Alde. Aitor Aranzábal, Alde. Cristina Marquina, Alde. Juan Luis González, Alde. Nagore Iñurrategi, Alde. Ekaitz Aranberri, Alde. Itxasnel Barizaristi, Alde. Juan José Asula, Alde. Maite Agirre, Alde. Joseba Lander Arregi, Alde. Irune Galarraga, Alde. Ángel Murguiondo, Alde. Ester Ortiz de Zárate, Joseba Elosua, Alde. Martín Etxaniz, Alde. Alberto Alonso, Alde. baita hau batez baieztatuta geratu da dekretuz hartutako erabakia. Seigarren puntua da kontu ematea besterik gabe. Berankortasunari eta ordaintzeko bataz besteko epeari buruzko informazioa 2001 urteko lehenengo hiruhilekoari dagokiona. Udal administrazioaren fakturen erregistro eta berankortasuna. Txostena bidali zitzaizuen, da besterik gabe jakitun gehatzeko. Zazpigarrena, baita kontu ematea izango litzeke, 2021ko aurrekontuaren ejekuzioa lehenengo hiruhilekoan. Udala, Euskaltegia eta Mispirualderi dagokiona. Informazioa baita ustez bidali zitzaizuen, eta da besterik gabe jakitun gehatzeko. Jarraitzen, Zortzigarrena, diru laguntzen 2019-2021 plan estrategikoaren aldaketa. Noain hitzen nahi do hartu Aitorrek, ez da, edo? Ogero, edo? Bai. Azalduko eta aurretik eta gero bozkatu ingo. Ez pixka komentatzia diru laguntzen plan estrategikoan indan txertaketa hau ikasleei zuzendutako diru laguntza lerro berri bat sartzeko izango dela. Esatia 2021 urteko aurrekontutarako PSE-ekin adostutako diru partida baten ondorizo dela, eta otsaileko osoko bilkuran onartu zen mozioak aipatzen zebana bete eta plenora ekarri dugu onartzeko. Honen arabera, diru laguntza honen arabera, errekurtso gutxi dauzken familietan daren ikasliei diruz lagunduko jaku eskolarako bihar dituzten erropak, oinetakoak, kirol materiala, material informatikoa, betaurrekoak, eta laguntza ekonomiko hau herriko komertziotan erabili beharko da. Aipatzea nahi nahi. Plan estrategikoan sartuko litzake hori, diru laguntza lerro bat 10.000 eurokoa. Eta hori da momentu honetan onartuko litzekena konforme basate bentzet. Gorka Artola, Alde. Ainhoa Lete, Alde. Aitor Aranzábal, Alde. Cristina Marquina, Alde. Juan Luis González, Alde. Nagore Iñurrategi, Alde. Ekaitz Aranberri, Alde. Itxasnel Barizaristi, Alde. Juan José Asula, Alde. Maite Agirre, Alde. Joseba Lander Arregi, Alde. Irune Galarraga, Alde. Ángel Murguiondo, Alde. Ester Ortiz de Zárate, Alde. Joseba Elosua, Alde. Martín Etxaniz, Alde. eta Alberto Alonso. Alde. Baita, hau batez onartuta geratu da diru laguntzen plan estrategikoaren aldaketa hau. Zeo zerra dirazen edezu, aurrera joan zeikoet. Bale. Bederatzigarrena, 2020ko kontu orokorraren onarpena. Diktaminatu zenuten, batzorde berezian, erakusgai egonda eta ez da erreklamaziorik aurkeztu erakusgai ondan epe horretan, eta beraz proposamena da 2020ko aurrekontuaren, ondo esan dut, kontu orokorra onartzea. Eta bozkatu ingo dugu edo. Gorka Artola, Alde. Ainhoa Lete, Alde.
Aitor Aranzábal, Alde. Cristina Marquina, Alde. Juan Luis González, Alde. Nagore Inurrategi, Alde. Ekaitz Aranberri, Alde. Itxasnero Arizaristi, Alde. Juan José Asula, Alde. Maite Agirre, Alde. Jose Balander Arregi, Alde. Irune Galarraga, Alde. Ángel Murguiondo, Alde. Ester Ortiz de Zárate, Alde. Jose Balosua, Alde. Martín Etxaniz Alde. eta Alberto Alonso. Alde. Baita kontu orokorra hau batez onartuta gehatzen da. 10. puntue. Geuretik sortua proiektua burutzeko hitzarmena udalbiltzarekin. Plenora ekartzaren arrazoia da, hitzarmen hori onartu eskero behintzat, Bergarako udalak hartuko lukela konpromisoa aurtengo aurrekontuaren bizkar 16.353 euro aportatzat, ortako ez luke honea etorri beharko, baina hurrengo urteko aurrekontuaren bizkar ordaintzeko konpromiso hartuko litzateke 19.993,13 eurokoa. Orduan, proposamena da konpromiso hori hartzea eta hitzarmena onartu eta alkateari almena ematea sinatzeko. Boskatu ingo dugu? Barkatu, nik lehenengo azalpentso bat nahiko nuke. Bai. Bai? Bai, bueno, nahiko ginuke azaldu zergaitzik sustau, zergaitzik pentsatzen duen sustau biako ginukela geuretik sortuak ekimena. COVID-19 krisisan kudeaketiak argilaga dau kultura bigarren plano batian dagoela instituzio batzuen dako. Gizartean borondatia ostera, borondatiak lehen planora ekarri dau. Ezinbestian. Eta bihar hori erantzun bat eman bihar jakola ikusi zeban udalbiltzak. Erantzun hori herri bezala inbiar zala, ikusi zeban hasieratik elkarrekin eta elkarlanean. Euskal sortzaileak eta herriak saretuz eta bat eginez. Udalbiltzako kide garen enean bat eitzen dugu horrekin. Argi dauko Euskal Herrizan kontakizun sentikorra arteak eta kulturak baino ezin da bela egin. Euskal arteak lenguaia asko badauzkabe hizkuntza bakarra dago, geuria, euskeria. Eta azken urteotan globalizazioangatik eta Espainiar eta Frantziar estatuen albide ugarixengatik atzerreko hizkuntzetan einjako kulturia nagusitzen nahi da gizartean. Gure hizkuntzan eindako artean kalterako. Egoera horri erantzuteko asmo sortu da geuretik sortuak proiektua. Euskara utzian einjako artea eta kulturan sormena, ekoizpena eta edapena sustatuko dituan zirkuitu nazionala. Euskal Herriko 26 artistak parte hartuko da ekimenean, idazle, zinegile eta antzerki konpainiak izango dira. Euren sorterritzikat 3 astera bitxarteko egonaldisa egingo dabe eta obra bat sortzea izango da helburua. Izango dira 16 ipuin, 5 film labur eta 5 antzeslan. Obra guztiak egonaldia egin daben herri horren errealidadia islako dabe, modu batera edo bestera. Beti be, artisten sormen gaitxasuna eta proposamen artistikoak errespetauaz. Bergarak ekimena antzola eta elgetakin elkarlanean egingo dau. Gurian, Oier Zunigak 3 asteko egonaldia egingo dau. Oier Zuniga da Iruñeko margolari eta eskarmentu handiko gaztia. Margolarixa eta eskarmentu handiko aktoria esan nahi nahan barkatu. Dolua hartuko dau gaitzat, eta horrekin ikuskizun bat sortuko dau antzerkisa eta dantza fusionauko ditsuana. Bergararrek proiektuak emango ditsuan emaitzetako batzuk herrixan bertan ikusteko aukera izango die 5 antzerki emanaldi, eleberri laburrez osautako liburu osoaren eta film laburrez osatutako film osoaren aurkezpen publikoa. Eta, bueno, hoxe da pizkatxo bat, bai. Urtarrilerako amaitu behar dituzte lanak, eta otsailean egongo lidazkeia ikusgai.
Nik gero pentsatzen adan hartzea hitza, baina oin hartuko dut. Guk gure bota azalpena bai ematea nahiko genuke puntu honen inguruan. Euskaraz sortutako ekimen honen alde gaudela esan behar dugu, baina planteamenduarekin ez gatoz bat. Usten dugulako, ulertzen dugulako alderdi bateko ekimena dela, bai? Usten dugu, Bergarako EAJak usten dago baditxugula Aldundia eta Eudel moduko erakundiak non herriesetan kulturaren aldeko mesederako ikuspegi zabalagoa daukenak eta horrelako ekimenak bultzatzeko aukera dutenak. Eta bestetik usten dugu, horrelako diru laguntza bat Bergaran bertan geratzeko aukera ere egon beharko litzakiela. Usten dugu Bergaran badakagula tradizio kultural bat, badarela sortzaileak eta momentu zaiak pasatzen gabitz, bai, Kristinak esan da moduan, baina baitza Bergarako kultura eta eragileak. Beraz, usten dugu, diru laguntza Bergarako elkarte, sortzaile eta eragileetan inbertitzea izango litzakiela egokixena. Besterik gabe. Bai, argi eta garbi Maite, argi eta garbi ados nago zurekin, baina ez dut uste batak bestia kentzen da benik. Ez dut uste batak bestia ukatzeko balio da benik. Eta bai, jakina Bergarako sortzaileak, Bergarako kulturak lehentasuna dauka eta uste dut badiar dugula horretan. Badiar dugula horretan esfortzu handi saiatzen gainera, esango nuke. Baitza hitzatu, deialdi hau berabe, deialdi ireki bat izan dela. Deialdi hortara Euskal Herriko artista horok aurkezteko aukera eduki dau eta planteamentua gainera urtez urte be halako deialdi irekiak itzen jutia dela. Ikustu da hitzatzen ziren Eudel eta Foru Aldundia, Eudel eta Foru Aldundiarekin batera be hainbat ekimenetan parte hartzen dago udalak eta tokatze jako eta aurre egiten dau. Udalbiltzakin zen proposamena egokisa ikusi izan eta horrekin be aurrera itxia erabaki izan. Uste dut urte hontan bereziki ikusi da moduan kultura oso aintzat hartzen daben herri baten. Uste dut bai Kristina bera eta bai kultura departamentu osoa kultura maisarekin sekulako lan egiten dabitzela kultura kalian eukitzeko eta presentzia bat eukitzeko zailtasuna izaltasun. Eta hau bada ariketa bat gehiago kultura importantzia moteko eta osa beratza duen erregintza kulturgile hori indartzeko. Eta zentzu horretan, Kristinak esan den moduan osagarria dela. Herrixan daukagun aberastasun kultural hori dana zaindu beharra daukagu, uste dut hortan bagabitzela, baina baitza beste ekimen honek be babestu eta herrira kanpoko sortzaileen lanak ekartzeko aukera zabaltzea. Nik amaitzeko, azpimarratzea esan dutena, uste dut diru laguntza honek 16.000 euro ingurukoa aurten eta datorren urtean 19.000 euro ingurukoa Bergarako sortzaile eta eragileei bebai ondotorreko jakuela diru laguntza formatu bidez. Are gehiago bizi dugu momentu honetan, ez dakigula beren aktibidadia bueltatzeko zein egoeretan, ze badaoz ondiok elkarteak bere aktibidadietara bueltatzeko, zailtasunak dituztela. Beraz, azpimarratzen dugu diru laguntza honek oso baliagarriak izango ziala Bergarako sortzaileentzat bai. Hori izan da bozkatu ingo dugu. Gorka Artola? Alde. Ainhoa Lete? Alde. Aitor Aranzábal? Alde. Cristina Marquina? Alde. Juan Luis González? Alde. Nagore Iñurrategi? Alde. Ekaitz Aranberri? Alde. Itsasnero Arizaristi? Alde. Alde. Juan José Asula? Alde. Maite Agirre? Abstentzioa. Jose Balander Arregi? Abstentzioa. Irune Galarraga? Abstentzioa. Ángel Murrigiondo? Abstentzioa. Ester Ortiz de Zárate? Abstentzioa. Jose Balosua? Abstentzioa. Martín Etxaniz? Abstentzioa. Eta Alberto Alonso? Abstentzioa. Onartuta gehatzen da, 9 aldeko botokin eta 8 abstentziokin. Boto azalpenik, ez ezta? 11.
da bakarrik udalbatzarkidek jakinean izateko. EAJ-ko udal taldean ondan aldaketaren ondorioz, adierazi dute batzorde bakoitzerako izendatuta dituzten pertsonak. Guztietan Maite Agirre izango litzeke titular, da besteak ordezko izango lieke, eta da besterik gabe jakitun izateko. 12. UNED-ko estatutuen aldaketa. Proposatzen da, puntu bat eranztea 13. artikuluari albideratzeko patronatuak bilerak egin ahal izatea bideokonferentziaz edo telefono konferentzia ikoitzez. Esalaz bali madezu esan behar, boskatu ingo deu. Bale. Bueno, boskatu ingo deu. Gorka Artola. Alde. Ainhoa Lete. Alde. Aitor Aranzábal. Alde. Cristina Marquina. Alde. Juan Luis González. Alde. Nagori Inurrategi. Alde. Ekaitz Aranberri. Alde. Itxasnero Izaristi. Alde. Juan José Asula. Alde. Maite Agirre. Alde. Jose Balander Arregi. Alde. Irune Galarraga. Alde. Ángel Murguiondo. Alde. Ester Ortiz de Zárate. Alde. Joseba Elosua. Alde. Martín Echaniz. Alde. Alberto Alonso. Alde. Estatutuen aldaketa bere hau batez onartuta gehatzen da. Eta gai zerrendako azkeneko puntue, eskaera eta galderak. Bai. Gu galdera bat daukagu alkatearentzat. Badia hilabete batzuk pasatu diala Zubitxako eskolia okupatu zala. Eta orduan alkatearen iritzia entzun nahiko genuke, ez? Gogoratu behar dugu, Bergaran badiala kultur, kirol, gizarte, auzo eragileak, lokalak behar dituztenak, eta hola izan da urtietan zehar Bergaran, eta horretarako prozedura administratibo bat jarraitzu behar izan dutela, hau da, eskaera idatzi zein behar izan dutela, eta gero, baliabidearen arabera, erantzun positiboa edo negatiboa emun izan jakuela kasuan kasu, egoeraren arabera. Talde hau, gazte talde hau duela, Gabonak inguruan sartuz okupau zeban, lokala, inungo eskaerarek eitzeke, eta nahiko ginoan jakitzea, ze alde dauan talde honek eskaerarek eitzeke eta prozedurak errespetatzeke okupau izana, eta gainontzeko kultur, kirol, ongizateko elkarteak prozedurak beten behar dituzte, ez? Saitxe batzu bai, eta saitxe beste batzuk ez, eta ere gehiago, bere momentuan bertatik talde bat eta zanean, beharra zeukan talde bat eta zanean, hori batetik, eta bestetik nahiko genuke jakitzea, talde hau dago moduan, baina zerbait gertatzen bada, zerbait gertatuko balitz, espero eset, baina zerbait gertatuko balitz, udalaren erantzunkizuna izango zen, ez? Eta, nola geratzen da udala, ez? Kasu horretan, beraz ez dauke baimenik. Oda zela geratuko litzakien, zegoeretan egongo litzakien, ez? Udala, erantzunkizun horren aldetik, bai? Bai, bada geube neurri baten larretzen gaitzuen kontu bat. Aitzatu duzu, batzuk bai zehaitzi bete behar itxusten, da bestatzuk ez da kasua. Orduan besan ginoan eta aitzatu ginoan prozedurak bete barik sartu zala eta alde hau eta guk ezin nola baesten erabilera hori. Eta uste dut, aitzatu dara dagoela, ez da bela prozedura bete, eta beste talde asko eskatzen dutzen moduan, ere be ala dirazi gontzen, eta ez dela zilegi eren erabilera hori emotia aitzatu ginuala. Bai ere eta baitza publikoki eta auzotarrekin indako bileretan be. Bigarrena eta GV eskatuta egon zekien segurtasun arazoekin, aitzatu ginen orduan be eta bi txosten eskatu ginen zenbat juridikoa, kontxik egindakoa eta horrek bai izaten da, nola baitz jabetza hura udalena izan da, egu badukagula ardura batzuk. Eta bigarrena, hirigintzako txostena
batez be lehenago jakinda beste talde batzuk bertatik etara ziela segurtasuna argudiatuta, edo orduan ustez behintzat egoera txarrean zegoela aitzatuta, ikusten ginoalako egon zeikela arrisku punto bat. Zorionez, neurri baten, baina harrigarria beste aldetik, txosten horrek esaten zeban, eraikin horrek segurtasun neurriak betetzen dituela, oinarrizko segurtasun neurriak betetzen dituela, eta arrisku berezirik ez dagoela. Hortik aurrera, bai genkoan esan, egoera hori geuk ezin ginoalan neurri baten indartu, eta ez totzaguna izan da, ez urik eta ez argindarrik ukitzeko aukera erraztu. Eta momentu honetan, horixe da egoeria. Segurazko, bai, urrengo bozeramaile batzordera igual, gaixa tratatzeko kontua badala, bitxosten horrek maixe gainean eukitza helduiako dutzaula, eta buelta bat emonbiako dutzaula, udal moduan ze aurrera pauso emonbioun gai honekin. Jakinda, horbe eta bere momentan komentu genuan, bazegoala proposamen bat, auzotarrekin eta be aurrera bide batzuk lantzen hasteko, eta momentu hori be, egun batetu ez etorri biako dela, eta momentu hortan segurazko erabaki biakula, ze bide monede dutzen eta ze erabilera monede dutzen inguru horri berari be. Nik azpimarratzen nahiko nuke hori 6 hilabete pasadia, isa 6 hilabete pasadiala, eta zuk esatzen moduan, bai, ez da zilegi erak sartu dian, erabatadoz ez da zilegi nola sartu dian, nola kupotu den, baina uste dut udalak zeo zein beharra dakala, eta gogoratzea isa 6 hilabete pasadu dian, bai, orduan, uste dut zeo ze gertau izan, gertau baino lehen hau, irten bidea monbiako dutzagula, eta ezin dugula da denbora aurrera jarraitzen. Osatxatu desela, igual urrengo bozeramaile batzordera eroten dugu eixa, eta juten ga daun artean be aurrera pauso horrek definitzen. Besterik ez badago, bukatutzat emongo orduan maiatzeko ohiko plenua, eta ekainean 26an okerrespanago tokauko litzake urrengoa. Ordura arte, mila esker. Bueno, ondo izan denok. Dale. Gero arte. Ondo izan bai. Gero arte. Bueno,